Bueno, arratsalde on denoi, hori da, esan duen bezala, Ester Udabe naiz eta nire tesia laburrupen bat ingo izuet, ez? Tesian titulua, korrosioaren aurkako estaldura berritzaileak izango dira. Azaldu duen bezala, kimikan graduatu nintzen, Donostin bertan, eraikin horretan, UPV EHUn, ez? Gero, ondoko beste eraikin batera egin nuen salto, Polimat izenekoa, eta bertan dago eraikina, eta hor nire TFM-a eta tesia gauzatu nituen gaur aurkeztuko izkizuenak. Bertan, tesian, 3 hilabeteko estantzia bat egin nuen Dikin Melbourneen, Dikineko unibertsitatean, eta bertan korrosioen inguruan, korrosio reakzioa, korrosioa nola detektatzen den asko ikasi nuen, oso ondo pasa nuen, eta patente bat atera zen estantzia hortatik, ez? Eta gero ja, akademia mundu alde batera utzita, enpresa industria mundura inun salto, eta konstrukzioko enpresara saltatu nun, konstrukziones moilua enpresara, ez? Eta bertan, ETRA izeneko unitate, I+D-ko unitate bat sortu nun, azkenean konstrukzioak zuen arazo guztiei soluzioak emate aldera, ez? Eta aurten, teknaliara mugitu naiz, eta orain hondakinak bolorizatzeko taldearen burua naiz, ez, hanek azaldu duen bezala. Eta bertan, jakiteko pixkat zertan niten deun lan, diapositiba prestatuet, pixkat ikusteko, teknalia ere hondakinak valorizatzeko gai dala, eta, oso 3 proposamen hauetan lan egiten deu. Alde batetik, baterietatik, katalizadoretatik, hondakin elektronikoetatik metal kritikoak berreskuratzen ditugu. Azkenian, Europan metal horiek ez dazkau, eta beti denak Asiatik datoz, orduan, modu batea, bateriak asko dazkau hemen, kontsumitzailea gea, eta modu horta, baiten duna da, metal horiek bateria horietatik estraitu eta berriro berrerabili, ez? Bigarren puntua, izango zen, gaz korronten valorizazioa eta hondakinen tratamendua, hontan zentratzen nahi gea, CO2 harrapatu eta, adibidez, petrolea gisako produktuak sortzea CO2 horretatik, ez da? Petronerekin, Repsolekin eta ari gara lanean, hori lortzeko. Eta 3. izango zen, lehenengoakin batea, material aurreratuak sortze ditugu, adibidez, metalak edo material kritikoak berreskuratu ondoren, berriro bateriak, katalizatzaileak eta horrelako materialak produktuak sortzeko eta horrela zirkulua izten dugu, ez? Hori da pixka teknalian nik lan egiten dituten gauzak. Eta guain ja, tesian sartuko gea, eta sarrera morduan, korrosioan inguruan inon nire tesia, eta denok jakingo ezuen bezala, behintzat korrosioa denok ezagutuko ezue zer dan, eta toki guztietan ikustia dakau, bai zubitan, industrian, betxeko torniotan, hiltzetan, azkenean gauza hautz naranjatxo hori korrosioa izatia daka, eta gertatzen dena da metala disolbatu iten dela, azkenean hiltzea desagertu egiten aizaigula, ez da? Orduan, pixkat hemen kimika mundutik nola gato zen, pixkat ikusteko erreakzioak gertatzen diala, ez? Dakau katodo inguru zonalde bat, anodo zonalde bat, erreakzio ezberdinak gertatzen dianak, eta ikusten dezue, hemen zonalde metaliko bat dagoela, hiltzea izango bazan, eta korrosioak iten duena da, ikusten da hor zulotxo bat dagoela, ez? Burdinak azunetan disolbatzen juten da, eta hautz naranja hori sortzen da, korrosioaren produktua, eta azkenean, hiltzea desagertzen ari gera, ez? Orduan, honei modu simplian ulertzeko, azkenean puzle bat dakau. Korrosioa, 4 piezako puzle bat da, bai katodo zonalde bat duena, anodoan zonalde bat duena, elektrolituak kaso horretan ura izango zena, eta metalik, zonalde metalikoa, hiltze bat, edo tornillo bat, edo dena dalakoa, ez? Korrosioa nola etetzen da? Pieza horietako bat kentze badeu, korrosioa ja ez da gertatuko. Orduan, korrosio inhibitzaileak edo korrosioa ekiditeko prozedura bat, horietako pieza bat kentzea edo blokeatzea izango zen, ez? Orain arte, edo, artikulu ezberdinetan ikusi dan arte, korrosio inhibitzaileak metalean atzorbatzen dira, metalean pegatzen dira, eta korrosio erreakzioak gelditu iten dute.
izango zen, igual, puzleko pieza batean pegatu iten da, eta ez du beste piezakin kontaktu eukitzen, ez? Eta horren, erreakzioa gelditu iten da. Eta orain arte ez, baina, gehien erabili izan den korrosio inhibitzailea, kromo hexavalente izan da, eta ikusi izan, derrigortu, debekatu gintzuen bere erabilera, toksikoa da, minbizia sor dezake, eta orduan nire tesia, enfokatu zan, ez? Kromo hexavalente hau ez erabiltzera, eta ingurumena errespetatzen duten sistema antikorrosibo berri baten bila joatea, ez? Eta orduan, irakurketa sakonak egin ondoren, azido kumarikoa aurkitu genuen, eta ikusi zen, korrosioen aurkako jarduera profil oso ona aurketzen zuela, ez? Eta industriai behituta pixka eta aplikatzea aldera, ikusi zen, errez lortzen dela, hemen adibidez chat GPT-ak bain modan daola da denak ezagutuko zuela zer da, marrazki hau inditz, eta azido kumarikoa, tomatetan, kakauetetan, barrunetan, eta toki askotan aurki daiteke, orduan industrian estraitzia erresa baldin bada, gero erabiltzea edo produzitzea, eta erresagoa, ez? Orduan azido kumarikoan zentratu ginen, eta nire tesiko helburua, izan zen azido kumarikoan oinarritutako inhibidoreak edo korrosio erreakzioak gehatzeko inhibidoreak sortzia, eta gero horrekin polimeroak edo estaldura polimerikoak sortzia, ez da? Ikusiko dituzu hemen molekula pilo bat, baina ez ditugu denak azalduko, baina jakin tesi batean molekula asko aztertzen diala eta ikasten diala, no? Eta orduan, zentratuko geha zer dian estaldura antikorrosiboak. Simple. Guk monomero edo elementu horiek hartzen ditugu, eta metalesko film edo metalesko pieza baten gainean jartzen ditugu, eta gero argi ultramore baten bidez, nik laborategian hoixebea erabiltzen nun, industrian ere orgoian ikustia dakazuen, pieza, makina handiago batzuk erabiltzeitu, argia jarri eta monomero bakoitza, pieza batekin loturak egiten ditu eta filma sortzen da, ez? Eta hau, ikusteko, nik aurkezpen honetan 3 konposatu hauek hartu ditut, azido kumarikoan oinarrituta, eta aztertu nintzen zeintzan hobia, zein ez, funtzionatzen zuen edo ez, ez da? Orduan, hartzen da metala, jartzitugu gure formulazioa, ez da, eta argi ultramorea eman eta gero, ikusten duzu hemen, zakit ikustia dakazuen, film bat sortu da metalan gainean, ez? Pixkat brillatu iten duna, eta honek funtzionatzen du, ez du funtzionatzen? Pixkat modu visual batean ikusten bezala, inuna zan, pieza hori hartu, eta itxasoko ur batean izango bazan bezala sumergitu, eta 24 ordu eta gero ikusten zuen, ez? Filma nazpilan, ez da korrosiorik pasa, azkenean puzleko pieza hori blokeatu egin deulako, eta beste pieza guztia estaldura gabe da ona, korroituta dago, ez? Orduan, funtzionatzen du. Hau modu sinplian esplikatuta da, honen atzetik neurketa zientifiko eta sakona handiagoak daude, adibidez, neurketa elektrokimikoak. Eta diapositiba honetan, ikusi azkenean pieza asko edo ekipamentu asko daudela, eta beti zenbakitan zentratzen gehala, ez? Adibidez, azkarrian kontatuta, hau, estaldura gabeko test baten emaitza da, eta hau estaldura batekin, ikusten duzu zerbait aldatu dela. Balio horren aldaketak, esaten digu, korrosio erreakzioa gelditu indala, ez da? Eta orduan ondorio bezala, lortu genitun inhibidoriak, azido kumarikoan oinarrituta, eta baita ere estaldura antikorrosiboatan integratzea lortu genuen, ez? Molekula guzti hauetatik, 3 hauek izan zian, honenak azkenean tesi baten, asko aztertzen da, eta gero, selekzioa itia dakazu, ez? Eta orduan guk ikusi genituen 3 hauek, eta lehen esan deten bezala, patente bat atea zen. Funtzionatzen dula, eta aplikatu daitekela, ez? Eta, bukatzeko, eskerrak eman nahi dizkiot, lehenik eta bain nire taldiai, David Mezerreyes izan zen nire tesi zuzentzailea, eta Polimaten ibeili nintzen, eta, hau izango zen nire taldia. Oain, 2020an bukatu nun, baina, lagun batzuk badaude. Eta gero, dikineko estantzia, ez? Azkenean horre leire meabekin junitzen Australiara, eta asko ikasi nun, azkenean toki batzutan espezializatu iten geha, laborategi batzutan korrosioa Melbournen asko iten da, hemen polimeroak gehiago itezian, eta pila bat ikasi nun, eta oso ondo pasan nun, oso ondo, hauza asko ikusi genitunan, eta dena. Eta, zuei bai, 1000 esker, bete inda aretu da, eta eskerrik asko, honea tortzatik. Kaixo, arratzalde ondenei.
Eta, eskerrik asko, Ane. Nahiko nuke esan, eskerrik asko baita ere Zarautzera gonbidatzatik, Zumaiarra izan da. Orduan, plazer bada hemen egotea, ez? Pixkat, gainontzekoekin hitz egin da, nola esan diaten, haien ibilbideakin hasi dela hitz egiten, naiztanek aurkezpen bat inditen, ziko naiz pixka kontatzen nola, hori ingenieritza industriala indun teknunen, Donostin, eta proiektu bukaerak, karrera bukarako proiektua ditzen gara jartan, MIT-in nindun, Bostonen. Orduan horre pixkat, atiak ireki zizkian kanpora juteko, ez? Gero Londresa jo nintzen doktora utzaitea, eta naiztanik ez nekin ezurren inguruan, utze zitzaten, interesgarria. Orduan esan duen, ingenieri bezala, ingenieri mekaniko bezala, industria bezala, zein dezakenik ezurrako betzeko. Eta gaur hortaz hitz egingo dut. Ondoren nintzen 2 urte hospital pediatriko baten, baita ere Londresen lanian, hor gaixotasun arraroa zezkaten umeekin, eta zirujanoekin, medikuekin, talde multidisziplinar batian, pixkat tratamenduak eta hobetzeko. Eta Euskaldun ona naizenez, erabakin bueltatu nahi nula. Jaden asko pasan nula kanpoan, eta orduan lehenbizi Mondragonen izan nintzen, pare bat urtez, eta oain teknunen ite delan. Orduan alde batetik irakasle, hori da pandemia garaian maskarillakin eta klasea ematen nola ote ginean, eta bestalde, komentatu dan bezala, Iker Baskeko ikerlaria naiz. Jale pixkat, background aukitzeko. Eta itzeingo izuetena da ezurren inguruan, ez? Orduan, ezurrak ze interes dakanik ezurretan ingenieri izan da. Azkenean gure gorputza eraikin bat izango balitz, ezurrak izango lirateke gu sendo mantentzen gaituztenak. Orduan, ze pasatzen da, ezur hauek akatsak balin badazkate edo faiatzen azten badia. Hori da munduan milioika pertsonei pasatzen zaiena, ez? Eta honek arazo pila bat sor ditzake, ezin gara mugitu nahi dugun bezala, mina, gauza pila pasa daitezke. Eta azkenean, traumak, sartzeak, gaixotasunek indutena izan da, geroz eta arazo gehiago ukitzea ezurrekin erlazionatutakoak. Eta hauek hobetzeko lehenengo pausua da ezur materiala ezagutzea. Orduan, ezurra, berez, osasuntxu da honean, da supermateriala, esango genukena, ez? Da, granitoakin konparatzen badeu, hau baino 2 aldiz gogorragoa. Hormigoiakin konparatzen badeu, 4 aldiz erresistenteago. Eta altzairuakin konparatzen badeu, 5 aldiz harinagoa. Beraz, esan dezakegu gure ezurrak, edo oso material potentia da kaula gure barruan. Baina honek batzutan akatsa dazka, esan duna, ez? Bai sartzeak, edo gaixotasun batzu daude, ezurran propietate hauek okertzen dituztenak. Eta horien artean, badago adibidez izan duna osteogenesi imperfektua, edo kristalezko ezurren gaitza deitzen dana. Gradu ezberdina daude, argazki honetan ikusten zuen bezala, baina gaixotasun honekin jaiotzen diren aurrek denek dakatena da haien ezurrak zigituan puskatzen diala, oso errex. Hemen jarri detena izan da junkaltzepeda, da Iruneko neska bat gaixotasun hau dakana, eta gaztezulo nintzun elkarrizketa bat dula hilabete batzuk, eta ekarri dizuet ikusteko hemen inguruan dagoen jendia dela. Eta oraingoz ez dago tratamentu batzu badaude pixka paliatzeko, baina ez dago sendabiderik. Orduan asko dago iteko honen inguruan. Eta lehenengo gauza, eta ingenierialdetikan, lehenengo gauza da, zer dakat ezurra hauek, zergatik puskatzen dira bestia baino azkarro. Orduan hortako indena izan da, ezurran barrua behitu. Orduan, ezurran barrua behitzean, irudimota berezi batzukin, ikusten dena da, barruko porositatea ezberdina dela. Orduan, saiakuntza mekanikoak iten baditugu, azkenean ingeniero izan da, beti ezurrak ematen baizkezuen nik puskatu ingo ditut. Ikusten badau pitzadura nola edatzen dan, ezur osasuntxuan, ezurra saiatzen da pitzadura hori gelditzen. Orduan, pitzadura hasten da, eta ezurrak mekanismo ezberdina ditu pitzadura hori gelditzeko. Aldiz, gaixotasun hau dutenen ezurretan, pitzadura zuzenen, hasi orduko jarraitu iten du, edatu iten da. Hori da, ezur hauek ez dakatela mekanismorik hori gelditzeko. Orduan, honek adierazten duna da, barruko porositate hori, estruktura horrek eragin iten dula, gero ezurrak makroeskalan dakaen portaera hortan. Eta ezurran material bezala ezagutzeak zertako balio digu, ez? Oain badakit eta orain zer. Alde batetik, Crucesen adibidez dago talde bat gaixotasun honen inguruan ikerketa egiten duna, eta jentzako jakitea zer daun gaizki, kruziala da, ez? Lehenengo pausua da jakitea zer daun gaizki, gero zer konpondu jakiteko.
Bestalde, hezur materiala ezagutzeak iteiguna da, Londreseko ospital hontan iten duen gauza bada, eta orain jarraitzen duten haiekin kolaboratzen, da modelo virtualak sortu. Zakit entzun dezuen digital twin, edo gemelo digitala deitzen dana, ez? Dala azken finean, errealitatean ikuste den gauza bat, ordenagailuan jartzea, ez? Eta saiatzea imitatzen ze portaera izango luken. Adibidez, tratamenduak eta probatzeko, ikusteko zein da nobea, horrelako gauzetako ibiltzen da. Eta hori, realista izateko, berdona da jakin, hezur material hori nolakoa den. Bestela, lortuko dugun modeloa ez da realista izango. Baina batzutan, tratamendu ez gain, batzutan hezur ordezko batzuk diseinua berdia, ez? Ondo dago jakitea materiala, baina batzutan, naizta hezurra izugarrizko ahalmena dun gauza ezberdinetara adaptatzeko, ez? Guk adibidez, hezurra puskatzen badeu, normalien, eskaiola bat jartze izu eta pixkanaka hori birsortu iten da. Baina kasu batzutan, akatsa oso handia baldin bada, hezurrak ezin du birsortu. Orduan, kasu honetarako ditugu adibidez, ehun ingenieritza. Ehun ingenieritzan helburua zer da? Hezur akats hortan, andamio bat jartzea, denborarekin andamio horre lagundu ingo dio hezurrari birsortzen, hezurra sortuko da, andamioa desagertu eta bukaeran hezurra hasian bezala, ez? Hemen ez da zer repasatu. Hori berez soluzio ideala da, hezurrak faiatzen duneako. Baina hau ez da horren erresa izaten karga asko jasan behar dituzten hezurretan, ez? Adibidez femurren karga pila bat dazkagu, eta orduan andamio horren diseinua oso zaila da. Klinikan normalen gehien erabiltzen diana kasu horietako izate dira implantek, implante metaliko, bai aldakarako, bizkarrezurra, belauna, kargazko dauden leku horietako normalen implante metalikoak ibiltzen dira. Eta implante hauek oso ondo daude, bate baldin badaka ez bildurtu, baina bizitaken bizitza luzera badia 20-25 urte inguru. Orduan, karo, pentsa 20 urteko gazte bat jute dala eskiatzea eta istripu bat eukitzen dula. Karo, implantea jartzen diote, 40-45 urte bete dituneako, ja implante hori aldatu inberko da. Orduan ikuste da, horrek arazoak sorditzakela, beste operazio bat, bitartean mina, gauza asko, ez? Orduan gure helburua da implante hauen bizitza luzatzea, lortzea implante iraunkorragoak. Eta hortarako zeiten dugu, hezurretan fijau. Hezurrak ikuste ditugu eta hortan inspiratzen gara ikusteko ze egitura izango lirateken onenak hezurra ordezkatzeko. Eta hola, iten deu lana struktura zelular porotxu batzukin, bai zutabetxoz osatzen diranak eta bai gainazale osatzen diranak. Eta hemen ere, ingenieri bezala ez, lehenengo gauza, mekanika. Orduan portara mekanikoa aztertzen deu. Zer da hori? Indarra jartzen ditugu eta ikuste dugu nola deformatzen den. Bai ordenagailu bidez, bai esperimentalki, edo noiz puskatzen den. Horrekin, nolako gogorra den, nolako erresistentea, horrelako galderak alitugu erantzun. Eta gero, algoritmo berezi batzu dazkagu, non laguntzen diguten egitura hau egokitzea gorputzeko atal ezberdinetara. Azkenean, ez dia karga berdinak, ez dia indar berdinak sentitzen, edo ez da prestakuntza berdina behar, garezurrean, edo femurrean, edo besoan, orduan horren arabera alditugu diseinuak aldatu, eta adaptau gure estruktura hauek. Beste gauza bat asko bitzen dauna da mekanobiologia. Eta mekanobiologia da kontzeptu bat, esate duna hezurrei, kargak edo indarrak inportatzea eskiela. Adibidez, behitzen badugu tenista profesionalen besoak, hori hemen ikuste duguna, ikuste da, eskubiezkoa ibiltzen badute, eskubiko hezurrak handigo diala potoloagok ezkerrekoa baino. Piskat muskuluakin pasatzen dana, ariketa fizikoa iten badugu, muskuluak gehitu iten dira. Orduan, ideia antzekoa da hezurretan. Ez badaude kargak, ez badaude indarrak, hezurra birxurgatzen juten da. Orduan, kargak garrantzitsua dira. Gure egiturak diseinatzea ditugun momentu hortan, hori ere kontuan hartu nahi dugu. Ze karga behar ditun, pasatzen bagea kargaz hori ez da ona, gutxi geukitza ere, zer da berdeguna, ze egitura dira optimoak. Hortarako, modelo animaletan oinarritutako eredu konputazionala dazkau, eta horra adibidez tibia bat ikusten da, eta tibia hortan jartzen dugu gure aldamioko diseinu bat, hor utxune bat dago, ez dago ezurra, dagona roxita naranjez horrezto ezurra, eta hor jartzen den nire aldamioa. Eta ikuste detena da, geziakin ikuste dezuna da, ze karga, ze indar jartzen dian tibia hortan, eta horren arabera nola sortzen dan ezurra. Eta hori da hemen urdinez ikuste dana. Urdinez ikusiko litzaken, nire egituran, nola di joan ezurra sortzen. Honen laguntza egiten da, emate dit erraminta bat, egitura ezberdinak probatzeko. Eta aukeratzeko zen izango dan egokiena, edo zen izango litzaken optimoa, ezur gehiago sortzeko nire aldami hontan.
Noski gauza da diseinatzea, ez? Azkenean, ez, gu paperan egiten dugunean edo ordenadorian dena egin daiteke, baino gero fabrikatu behar da. Orduan fabrikatzeko fabrikazio gehigarria ibiltzen dugu. Fabrikazio gehigarria da, azkenean, konbentzionala izan beharren, kapaz-kapa jute da materiala gehitzen. Azken finen, polimerotan oinarritutakoa izango zan pixka bat, merengea jartzen dago gainean bezala, botatzen, gure estruktura sortu arte. Eta metalikoan kasuan, ite deuna da, metal hautsa ditugu, eta gero laser bat. Orduan, laser hori juten da metal hautsa gidatzen, eta horrekin hautsa funditzen eta estruktura sortzen. Eta nola guk egiten ditugun egiturak oso konplexua dian, olako teknologia ibiltzen ditugu. Teknologia hauek batzuk garatuago daude beste gutxigo, eta hortan gabiltza horiek egitan guk diseinatzen duguna fabrikatu ahal izateko. Eta guztia zertako, zertako iten ditugu hainbeste gauza. Bazkenean gure helburua da soluzio pertsonalizatuak sortzea. Gai izatea andamio bat edo implante bat diseinatzen dugunean, haur batentzako balin bada, bere egoera kontuan hartzen. Pertsona gazte batentzako balin bada, ez izatea behin implantea jartzen dula ezin dezuarik eta fisika gehiago egin, ez? Jarraitza bizitza kalitate handi hori eukitzen. Hori da pixkat gure helburua edo hortarakoa ikerketa egiten. Eta bukatu eskerrak ematen lehenbizien ere tekniko taldekoei, materialen mekanika eta fabrikazio aurreratua taldeari, baita ere kolaboratzaile guztiei eta finantziazioa ematen diguten erakundei, noski baita ere. Eta eskerrik asko zuei, hemen notatikan, mila esker. Kaixo, arratsaldeon guztioi, hanek esan bezala Leire Lopetegi eguren naiz, arrantza kudeaketa jasangarriko doktorageia astin, eta gaur nire tesian inguruan arituko naiz, eta beste hainbat proiektun inguruan, baina hasieran aipatu ziguten gaztetxo asko etorriko ziala, da pixkat gure ibilbidea kontatzeko, nire ibilbidea ez da oso luzia, baina azalduko izuet, 85ean jaio nintzen Zarautzen, eta hanek esan bezala zaraustar askok bezala itxasoa idakaten miresmena eta batez ere animaliai biologia ikasi nun, horrek bultzatuta biologia ikasi nun EH-un lehioan, eta hor biologia ikasi nun, baina azkenengo urtean Erasmus laguntzarekin aukera izan nun Azore uhartetara juteko itxas biologian ikastea, eta han pare bat urte lanian eman ondoren, erabaki nun ikerketakin jarraitu nahi nula, eta itxas baliabideen kudeaketarako masterra inun Wageningenen, Herberetan, eta pandemiakan harrapatu zin, kanpoan nahi nun ju, baina gero etxean bueltan, azkenean praktikak eta master amaierako lan hastin egin itun, da ordundik bertan jarraitzetu hain doktoretza iten. Eta, nire doktoretzan gai nagusia da, Ozeano Atlantikoko tunido tropikalen arrantzan, nahigabean arrantzatzen diren marrasoen dinamikak aztertzea, eta gero hauek, arrantza hauek ekiditeko murrizketa, ekiditu edo murrizteko kudeaketa neurrien ebaluaketa. Nire tesia ezatet, baina ikuste zuen bezala jende asko parte hartzeu, horien artean Hilario Murua, hau ere zaraustarra, eta, gaia, igual askok ezautuko zeu, askok ez, nik uste sarrera ematea garrantzitsua dela, eta horrekin hasiko naiz datu batzuk aipatzen. Ez dakiak izuen, baina mundu mailan 15 atun espezie daude, 70 herrialdetan arrantzatzen direnak, eta horien artean ezagunak edo gehien arrantzatzen direnak tunido tropikalak dira. Hauek atun moja, egaloria eta marraduna dira, baina, gehiago ezautuko dituzue lata barruan. Behaien, emankortasuna eta dela eta kontserba latetarako oso espezie onak dira, eta, hauek dira gure etxeko atun latetan aurkitzen ditugun espezieak, askotan nahastuta. Eta, hauek arrantzatzen dira Ozeano Bare, Indiko eta Atlantikoan, eremu tropikal eta subtropikaletan, eta lehorreratzeko portu nagusiak hor dazkagun berdezkoiek dira. Teknika desberdinak erabiltzen dira, arrain hauek arrantzatzeko, baina, gehiengoa, 75% inguratze arrantzontziak erabiliz egiten da.
Ingurantzea arrantzantzia, simplea ematen du, arrain sarda dago, kilometroko inguraketa bat iteute eta arrantzatu iteute. Aipatzekoa da, Euskal Inguratze Flotak, nahiz eta eremu tropikaletan ibili garrantzia handia du, munduko tunido tropikalen harrapaketen 10% arrantzatzen du, Euskadin 9 enpresa ditugu eta 54 arrantzantzi. Eta, aipatu bezala, eragiketa sinplea dirudien arrez nahiko konplexua da, arraina ondoratzea dago, ez da bat erresa, eta horregatik azken urtetan arrainak batzeko objektuak geroz eta gehiago erabiltzen ari dira. Hauek dira objektu flotatzaileak, eta oraindik oso ondo ulertzen ez den dinamika bategatik arraina bertan akumulatzen da. Satelitea dituzte, sonarrak, eta arrantzantzia bakite non duten arraina, eta hola erresten da. Baina, hala ere, arrain sarda bat libre ikusten badute eta arrantzatzeko aukera badago, bi metodologiak erabiltzen dituzte. 3 atun espeziak arrantzatu nahi dituzte, baina hau, inguraketa sare handiekin, 3 arrain horiek bakarrik arrantzatzea ez da ohikoena. Arrain horien gaiz, nahi gabeko espezien arrantzak izaten dira, kasu honetan ikusten dugun marrazoa. Eta, espezie zaurgarri artean, harrapaketen 100% handiena zetazko marrazoa da, hemen ikus dezakegun hau. Eta, lan asko egiten ari dira, bai nire taldean, bai beste talde batzuetan, arraina hauek, arrainak, kasu honetan espezie zaurgarriak, marrazoak, mantak, askatzeko praktika egokienak identifikatzen, azkenean behin arrantzatuta dagoela, nola askatu dezakegu hilkortasun maila jeisteko, eta ikus dezakegu praktika batzuk nahiko logikoak dirudite, baina hor ikerketa egin behar da. Industriaekin beti ere ez da hain erresa gauzak edo ideia berriak proposatzea, eta orduan ikusten dugu hemen praktika ez egoki bat izango zela sokarekin lotu eta grua batekin arraina itsasora askatu, eta beste egokiagoa da belkro batekin diseinatutako txikota modukoa lotu marrazoaren bustanean, gruari lotu eta gero errazago askatzen da. Eta, lan hau asko egiten ari dira, behin arrantzatuta nola hilkortasun maila jetxi, baina egia da, oraindik arrantzatu baino lehenagoko pausoak ez direla asko sakontzen, nola ekidin ditzakegu benetan harrapaketa horiek. Eta horren inguruan doa nire tesia, aipatu ezala Ozeano Atlantikoko tunido tropikalen arrantzan, nahi gabean arrantzatzen diren zetazko marrazo hauen dinamikak aztertu eta kudeaketa neurrien ebaluaketa. Eta orduan lehenengo pausua ikuste garrantzitsuena da, non ematen diren arrantza hauek, ez? Eta hori nola jakin dezakegu. Datuak baditugu, Europar Batasuneko tunido tropikalen inguratze flotaren behatzaile programa erabiltzen ari gara horretarako, hauek behatzaileak erderaz observador esaten diren hauek itxasoratzen dira tunerotan eta hartzen dituzte datuak ze arrantzatu den noiz nola, eta gero datu horiekin, adibidez nire kasuan, zetazko marrazoaren behatutako nahi gabeko arrantzak hauek izango ziren, arrain sarda librean urdinez eta berdean arraina batzeko objektuetan, ikusten dugu batzeko objektuetan gehiago arrantzatzen direla, eta behin datu horiek ditugula, non eman den arrantza hori, ondoren ingurumenen aldagaiak batzen badizkiogu eta arrantza aldagaiak, ordu asko modeloak entrenatzen eman ondoren, bai modelo estadistiko, baita adimen artifizialeko modeloak, honelako mapak lortu ditzakegu, iragarpen mapa batzuk, non ematen ari den arrantza gehiago. Eta, hau, behin iragarpen mapa horiekin, nire hurrengo pausa da, ebaluaketzea, neurri desberdinak, kudeaketa neurri desberdinak, baina, ordu asko pasatzen ditugu ordenagailu aurrean, baina batzutan ere itsasora irtetzeko aukera dugu, hau ez da nire tesiarekin lotuta, baina, amankomunean dugu lana, eta, aurten Ozeano Indikoan itsasaldi bat egiteko aukera izan nuen, eta, hor, gure helburua zen agertzen ziren marrazoak markatzea eta ondoren ikusteko benetan lehen aipatu ditudan praktika egoki horiek hilkortasun mailan ze eragina duten.
Eta, bueno, askotan etxean edo lagunen artean komentatzen, bai, marrasoa markatzeitu da, nola markatzea benetan marrasoak. Eta, bueno, atea ditut irudi batzuk, eramate genitun GoPro-tatikan, eta, bueno, hemen ikustezue kamila moduko bat diseinatu genuen, ordu marraso bat agertze zanean kamilan jartze genuen, eta lehenengo pausa bat datuak hartze genitun. Neurtu, arra edo meadan ikusi, eta odol lagin bat hartu bai. Odol laginean azkenean laktatu maila neurtzeko aukera genuen, eta horre estresarekin edo anoxiarekin lotuta dagoenez, kontuan hartu beharreko neurketa dela uste dugu. Behin datuak hartuta, hurrengo pausa marka jartzea izango zen, marka satelitalak, modu desberdinekoa daude, zinaiz asko luzatu, eta gero, behin marka jarrita, marrasonen kasuan txikiagoa denez, eskuz askatzen genituen. Eta, bueno, hau Ozeano Indikoan eman zan, Seychelles, Madagaskar inguruan, baino Bizkaiko golkoan ere bagabiltza marrasoak markatzen. Kasu honetan marraso urdina, ez da espezie berdina, ez da nahigabeko arrantza, marraso urdina komertzializatzen den espezie bada, munduan gehien komertzializatzen den marrasoa. Eta, bueno, kasu honetan, hori, asko arrantzatzen da, baina gutxi dakigu. Bizkaiko golkoan ez dakigu zer dinamika dazkaten, zer ekologia, eta orduan, lankide batek eskatuzun proiektua, eta markatzen gabiltza. Kasu honetan, marrasoa ez da itxasotik edo uretatik ateratzen, hor behian egongo zan, eta hori berdin, neurriak hartu eta marka jarri. Eta, hemen ikust ditzakegu aurtengo urtean da aurreko urtean markatutako marraso batzuen bidaia edo ibilbideak. Eta, aipatu beste marka mota batekin marraso urdinaz gai gorriz ikuste dezakegun hori marrajoa edo makoa izango zela, aurten markatu da espezie hori. Eta, interesgarria da jakitea bain Portugal aldetik dabil. Eta, deialdi hau aprobetxatu nahi nun, bizkat kontzentziatzeko, eta, jendea zientzia iteaz animatziaz gain, kontzentziatu marrasoak hemen izatea, eta gure kostan izatea oso seinale ona da, batzuen usteen kontran, ez bildurtu, behar izu lehenu ikusiko izu eta behar bildurtzea, eta ez oso espezie elegantea dira, eta ikusteko aukera bazue, datuak pasa, baina oso garantzitsua dira, katetrofiko goiko maietan daude, behaiek hemeneotia azkenean ekosistemaren osasuna adierazten dute, eta horregatik ite ikerketa, bai hemen, bai beste zonalde batzuetan, eta, noizbait ikusteko aukera baldin makazu eta datuak hartzeko, eskertuko genuke. Eta hori, eskerrik asko zuen arretagatik, etortzagatik, eta espero gustatzea da, edo zen galdera edo esan. Eskerrik asko ane aurkezpenengatik eta eskerrik asko zui honea etortzeagatik. Gaur itzengo etena hemen da zer inun tesia eta nola aukeratu nun ibilbide hau. Ni 1997 urtean jaio nintzen, da txikitatik beti zen oso pertsona beti kuriosidadez betekoa, eta txikitan ja zintzilarian egin izan. Antonianotan ikasi nun, da hemen eskatu ziguen papel baten betetzeko, zen egen nola ikuste ginen gure burua hemendikan 20 urteta. Eta nik ja oso garbinekan dara, nik esaten ni zintzilaria esango naiz, eta nik ingoet gauza pilo bat. Aldi berian, gure lagunai, gure lankidea esan ziguen, nola ikustezu jakez hemendikan 20 urteta, eta beste papel hontan, bete zuen, zintzilari eroa. Claro, behaiek arrazoia zekan, urteak eman du. Hola, nazi nintzen kimik ekasten, esan nun, ja zientzia natik oso, zientzia puro bat, eta kimik ekasuko ez. Hor ikusi nun, enpresa ezberdinetan nien lan, jan instrumenten nien lan, da ikusi nun ikerketa munduan eria zala, asko gustatzen. Eta horren hasi nintzen master bat diten, kimika eta material aplikatuetan. Eta hemen, oportunidea dukin nun, tesi bat egiten azteko, eta hau da gaur azalduko zuten gaia. Geroz eta urtekilloa ikabizitzen. Honen arrazoia zein da, materialen zientzia geroz eta abantzatu hau dela. Hau aldo ikusi gaur egungo arropetan, eraikinetako materialetan, eta baita ere osasunean. Nik bereziki osasunean ukinun kuriosidadea eta hontan zentratuko naiz gaurko aurkezpenean.
Gure gorputza, barrera biologiko ezberdinetez dago beteta. Azala, mukosa, baita brain blood barrier izeneko barrera biologiko bat, dagoela sudura eta burbuinaren artean. Nire tesian 3 barrera hauetan kontzentratu nintzen. Baina gaur, pixkat resumitzeko dana, barrera bat bakarrik azalduko izuet. Barrera hauek zertan datza? Barrera hauek kanpoko patogenoetatikan babesten gaituzte. Hau da, babes moduko ariketa bat egiten dute, kanpoko gauzetatik guri babestuz. Honen gauza negatiboa da, medikamenduak ere bai, medikamenduen penetrazioan ere eragiten dutela. Hau da, medikamenduak ezin dira gure barnean sartu. Barrera biologiko hauek hauen penetrazioa bermatzen dute. Orduan, hau arazo handi bada. Zeba, medikamenduak ez dute oso ondo ez dakabeaien efikazia behar den bezalakoa. Beraz, más o menos 20.000 medikamendu daude onartuta gaur egun. Horietik 90 medikamendu bakarrikan daude onartuta nanomedizinarekin. Zergatik, honen arrazoia da, ez ditugulako ezagutzen oraindik guztiz nanopartikularean eta gure azalean dauden interakzioak. Interakzio ezberdinak aldute hon lotura kobalenteak, lotura ionikoak eta bestelako loturak. Baina hauek ez olmetu gulertzen, kaltea sort dezakete. Beraz, nire tesian, konprobatu nuna da, ze propietate eragin dezakete, bai positiboki eta bai negatiboki. Ikusi nuna da propietate fisikoak, propietate kimikoak, eta baita ere estimulu erantzuna aztertu nuen. Horretarako, zentratu nintzen 2 barrera biologikoetan, azalan eta mukosan. Sortu nituen nanovektore ezberdinak, eta hauek propietate ezberdinak dituzte. Hau da, temperaturarekin handitu egiten dira, pH ezberdinetekin txikitu egiten dira, eta redox kondizioetan, beste kondizio batzutan, degradatu egiten dira. Honek albideratzen duena da, kondizio espezifikoetan bereiek barnean dituzten gauzak liberatzea. Hau da, momentu determinatu baten temperatura sartzen badiegu, nanopartikula horiek degradatu egingo dira. Eta beraz, beheren ernean dituzten gauzak liberatu egingo dituzte. Nire tesian, kapitulo asko sortu nituen, baina horietatik askore bai kezkatazean. Orduan ninduen behar dutena da eliminatu. Baina hauetatik gaur bat bakarkan azalduko izuet. Eta hau dago barrera mukosalakin lotuta. Guk mukosa gorputz guztian dazkau. Bekiletan, sudurian, hauan, belarritan, ia praktikamente gorputz guztian da jarrita. Eta honen, komponente principala musina da. Musina, karga negatiboak aka. Eta tamaina esklusioko efektu bat egiten du. Hau da, X tamaina handiago alin badaka, nanopartikulak edo partikulak ezin dituzte, hau pasa. Baina txikiago alin badaka, aldu pasa, koladore bat bezala. Gaina, etengabeko garbiketa ari da egiten. Oain, gripiakin ikusiko ze, demora guztian musirak entzango nengo ezazte, eta hori da demora guztian segregatzen nahi dalako. Beraz, honen mukosan komponente principala musina da. Eta musinak grupo funtzional espezifiko batzuk dazka. Baka, azido sialikoa, karga elektrostatikoak, eta CO grupo funtzionala. Beraz, grupo funtzional hauekiko lotura sortzea edo ebitatzen badakau, alditugu sortu gauzak oso muko penetranteak eta gauza oso muko adesiboak. Eta era honetan alditugu sortu tratamendu espezifikoak mukosari lotzen direnak eta tratamendu espezifikoak mukosarekin lotzen ez direnak. Orduan, tesi honetan, kapitulo honetan, nire foku principala hori izan zen. Hemen ikusiko zuen bezala, kimikan, evidentemente, molekula ezberdinak ikusten ditugu, eta nik proposatu nuen bideo bat hau izan zen. Zergatikan hau, nire foko principala izan zen, ponte disulfuro hau sartzea. Zergatik, muzinak grupo espezifiko batzuk ditu. Eta hauen presentzian lotura bat sortzen dute. Lotura honek albideratzen duena da, nire nanopartikulak mukosarekiko interakzio handia izatea. Eta beraz, gorputzan sartzen denean, mukosari lotuta geratzea. Adibide bezala,
erakusten dizut hau. Nanopartikulak ez daudenean, ez dazkau argi berdea adierazten duena da nanopartikulen presentzia eta medikamenduaren presentzia. Hemen ikusten dena da, nanopartikulak ez daudenean, mukosa garbitzen ari denez denbora guztian, nanopartikulak eliminatzen dira. Baina, nanogelak ditugunean, puente disulfuro hauek bata bestearekiko lotura sortzen duenez, ondo gelditzen da itxatxia. Eta beraz, nanopartikulen presentzia ikusi dezakegu. Gainera, honek ahalbideratzen duena da, mukosa gaixoetan GSH dagoenez, GSH glutazaion da, hau ez duzue jakimer, pizika klase teorikoa nahi ematen, baina honek redox konzentrazio bat ematen du. Konzentrazio honek puente disulfuroak apurtzen du, eta honek ahalbideratzen duena nanopartikularen degradazioa. Degradazio honek zer ahalbideratzen du leheno esan deetena. Nanopartikulak bere haien barrean soze balin badauka, degradatzen balin bada, barnean dagoena liberatu egingo da. Hau da, imaginatu behar dezu, globo bat dezela, globoaren barruan balin badakau ura, globoa pintxatzen badeu, barroko ura atearengo da. Berdina gertatzen da nanopartikulekin. Hau da, mukia balin badago infektatuta edo gaixotuta, kontzentrazio hau glutazaiona izango dugu. Eta nanopartikula beraz degradatu egingo da barnean duena liberatuz. Hemen beste adibidea erakusten dizuet. Kontrol moduan nanopartikula gaixorik gabe. Osa, nanopartikula barrera mukosala gaixorik ez dagoenean. Beste alde, barrera mukosala gaixorik dagoenean, nanopartikula degradatu egiten da. Eta beraz, bere barnean dagoena liberatuz. Hau da, konklusioan ze lortu nuen kapitulu ontatikan? Bueno, konklusioa da, nanopartikulak ahalbideratzen duela medikamenduen liberazio kontrolatua, eta beste aldez ere bermatzen du nanopartikulak posizio espezifikoetara iristea. Eta hau oso positiboa da tratamendu espezifikoak eta efektiboak lortzeko. Bai, tesi guztian zehar, hemen ikusiko zue aktibide asko ditugula, azkenian tesia ez da bakarrikan ikertzia, bai da nahiko lan giro gazte izaten da, orduan aktibide asko egiten ditugu, asko bidea jatze dugu, eta hemen egin nizun erakutsi da, azkenian oso ondo pasatzeala. Ikerketa mundua oso mundu zanua da, azkenian zure ideia konpartitzegia oso goza polita da, eta gaur iten gaudena hori da. Eta ere eskerrak nahiko nituen eman, finantzazio, nire tesia finantzazioen pertsona guztiei, eta unibertsitate ezberdinei. Eta zuei ere bai gaur hemen neutatik. Eskerrik asko. Eskerrik asko sarreragatik. Eta horre, hasieran hanek esan duen bezala, 2015an hemen izan itzan, eta aurkeztu nun garai hartako itzultzaile automatiko bat nola zebilen, orduan oinarritze zana paradigma gainbegiratua deitze jaunean. Eta gaur, bigarren parteakin etorri naiz, eta azaldukoet nola dabilen itzultzaile automatiko gainbegiratu gabe bat, dala paradigma berri bat aurreko horrei kontra jartze zaiona, eta azkeneko urte hauetan garatu duena. Baina horrei heldu aurretik, pentsatzen ez, zuetako gehienak 2015an etzinatela hemen egongo, eta balin bazen ez den, segurenik etzate iesertaz batuko, orduan hartu nahiko nuke minututxo bateo errepasatzeko nola bilen itzultzaile automatiko tradizional bat edo. Eta hortako, aurrekoan bezala, adibide bat erabiliko dugu. Suposatuko dugu, emate iguela hemengo esaldi hau, esateuna snail ought to yes, slazituekam rap nie porue, hau dao azelekni deitutako hizkuntza batean, eta gure lana izangoa sagetalina hizkuntzara itzultzea. Eta gara, guk ez dakau arrastu ikanre, hau nola egin, ez da? Baina ze pasatzea, testu paralelo bat ematen baldin baigu. Testu paralelo bat da, lehenagotik indako itzulpen multzo bat. Alegia, emateizkigu esaldi pila bat azelekni hizkuntzan, eta haien itzulpenak sagetalina hizkuntzan. Igual hori pista bezala erabilita, zeo zeiteko gai izango, ez da? Orduan, ingo duena izangoa, hitzez hitz junta ikusi, zeiteko gaikean.
Eta, hasiko geha aurreneko hitzakin, dala snake. Bilatuko dugu snake hau gure adibidetan, eta ikuste dugu, bi adibidetan agertzeala. Eta fijatzen balin basate, adibide horien itzulpenetan, badago hitz bat, eta hitz bakar bat, bietan topatu esakeuna. Dala injusture snake set. Eta gara, emateu hor patroi badaola, ez da? Emateu aselegni hizkuntzan, snail katatze balin bada, sagetalina hizkuntzan, beti snake set agertze zaigula. Barduan, nahiko logiko emateu, bi horien artean alako lotura bat esartzea, eta suposatzea, gure itzulpenean snake set asaldu behar dela. Eta hor jarriko dugu orgoian. Eta segiko dugu urrengo hitzakin. Urrengo hitza da, hot. Pilatze dugu hot gure adibidetan, eta behin bakarrik agertzea. Eta behin bakarrik agertzean ez dakigu zein honekin, hola utziko dugu eta gehu bueltatuko geha. Eta segitze urrengo adibideakin, ton. Leheno bezala pilatze dugu, 3 aliz agertze zaigu, berriro fijatze geha itzulpenetan, eta berriro ere badao hitz bat eta hitz bakar bat, kasu guztitan agertze zaiguna. Dala on. Berriro ikuste hor badala patroi bat, aselegnin ton agertze zaigunero, sagetalinan on agertzea, lotura egite dugu eta suposatuko dugu gure itzulpenean ere on agertu behar dela. Eta hola jungo gineake hitzezitz, gero bat hor liez, lotura egite dugu nebedekin, eta aurra segitze dugu, esaldi osoa itzuli arte, bukaeran goatu odori pendiente gatu segula, esaldi hortan lotura danak esarrita daude, orduan, hor txintxilik gatzea eta hola utziko dugu, eta horren bestez, itzuli dugu gure esaldia aselegni hizkuntzatik sagetalina hizkuntzara. Ez dakigu oso ondo dengoa ez, baina, zeo zein dugu, pauso ekologikoak jarraituz, ez? Idea hau beha aplikatuz benetako itzulpenei, kapasak izango gineake bi hizkuntzen artean itzutzeko eta itzultzaile automatiko bat idea hortan oinarritzea. Are gehiago, hartze balin baituzue aselegni hizkuntzako hitzak eta atzeko zaurra jarri, konturatuko zate aselegni errealitatean inglesa dala, eta hartze balin baituzue sagetalina hizkuntzako hitzak eta silabaka buelta eman, konturatuko zate sagetalina errealitatean gaztelania zala. Eta horren bestez guantxe bertan kapasak izan geha esaldi bat inglesetik erderara itzutzeko, benetan jakin gabe zertan eginan, beste gabe adibide batzuk behiratuz. Esan bezala, itzultzaile automatiko tradizional bat, oinarrizko idea hontan oinarritzea. Baina, hori da, 2015ko kontua, gaurkoan gure buruai erronka zailagoa jarriko jau, eta suposatuko dugu, emate iguela hizkuntza bateko testu luze bat, adibidez hemen arabezko testu luze bat, eta beste hizkuntza bateko beste testu luze bat, adibidez txinozko testu luze bat. Kasu hontan, bi testuak ez dia paraleloak izango, alegia ez dia elkarren itzulpenak izango. Eta gure lana izangoa, hau erabilita, eta ez beste zer, nola baiteko magia bate hoitia, emaitza bezala, eman beharko eguna, itzultzaile automatiko bat, bizkuntza bauen artean itzutzeko gaidana. Ja, ez da esan beharrikan, hemen aurretiak lana zailagoa dela ez, ze kasu hontan ez dakau inolako helduleko ikan edo leheno geneukan bezala. Eta de hecho, 2015ean hau guainikan inventatu gabe zeon, inorketzekin nolain, baina besteak beste gure lan nahi esker, gaur egun badago modu bat, eta hori da jarraian ikusiko duna. Orduan, hau iteko, hainbat pauso segiko ditugu, esan bezala, abia puntua izango dela alde batetik, hizkuntza bateko testu pila bat, beste hizkuntza bateko beste testu pila bat, elkarren itzulpenak izan gabe, alegia paraleloak izan gabe, eta aurrenengo pausoa izangoa, hizkuntza bakoitzean bere aldetik, ikastea hizkuntza horretako hitzen errepresentazio abstrakto bat, hitz vektoreak deituko jauna, eta gero ikusiko dugu zer dian hauek. Behin hori inda, urrengo pausoa izangoa hitz vektore horiek lerrokatzea, lortzeko errepresentazio bat partekatua dana bi hizkuntzan artean. Eta gero ikusiko den bezala horrek ja aukera emango dugu hitz mailan itzulpenak iteko. Eta azkenik, azkeneko pausoa izangoa orokortzea hitz mailako itzulpenetik, esaldi mailako itzulpenea, edo testu mailako itzulpena, balia lortzeko itzultzaile automatiko kompleto bat. Ordu, 3 pauso, eta az gaitezen aurrenekoakin. Dala, hitz vektore hauek ikastea. Eta zer da hitz vektore bat? Formalki esatea hitz vektoreak dela hizkuntza bateko hitzen errepresentazio banatuak, vektore espazio dentxo batean edo lako zerbait. Hola esan da igual, ez da oso ondo ulertzen, baina ingo deuna da analogia bat, hemengo gauza honekin, alegia mapa batekin, kasu honetan Euskal Herriko mapa batekin, danoi askoz gertukoago ingo seguna, eta baita ere ikus daitekena, vektore espazioko eredu bat bezala, hitz vektoreak bezala. Eta injusture, gure mapak,
representatzeue espazio geografiko bat. Eta nola funtzionatzeue? Bueno, espazio geografiko hortan hainbat puntu dazkau, eta puntu bakoitza hiri bati dagokio. Bai? Eta matematikoki, puntuetako bakoitza errepresentatu laike vektore baten bidez, alegia zenbaki segida baten bidez, nolabait gordeko ituna puntu horren koordenatuak gure mapan. Bale? Bueno, hitz vektoreekin izango dugu antzeko zerbait, bakarrekan ez duela espazio geografiko bat errepresentatuko, baizik eta espazio semantiko bat. Eta bertako elementuak ez dira izango hiriak, baizik eta hizkuntza bateko hitzak. Eta horren bestez izango dugu honen antzeko zerbait, alegia hizkuntza baten mapa moduko bat. Eta berriro ere, hainbat puntu izango ditugu, ez? Puntu bakoitza hitz bati egokituko zaio, eta berriro ere matematikoki puntu bakoitza errepresentatu halko dugu vektore baten bidez, gordeko ituna puntu horren koordenatuak edo espazio honetan. Baina noski, gure mapetan puntu hauek ez daude hor jarrita edo zein modutan, ez da? Nolabiteko logika bat edo segitzeu. Eta zein da logika hori? Puntuan arteko instantzia izan behar dela esanguratsua, ez da? Eta adibidez, gure Euskal Herriko mapan ikuste dut Donosti eta Baionan arteko instantzia txikiagoa dela, Bilbo eta Donibane Garazi artekoa baino. Errealitatean gertu dalako Donosti Baionatik, Bilbo Donibane Garazitik baino. Bueno, hitz vektoreekin antzeko zerbait, distantziak esanguratsuak izan beharkoia, eta horren bestez, adibidez, esperoko deu, katu eta txakurritzan arteko distantzia txikiagoa izatea, udare eta etxe hitzan arteko distantzia baino. Ze, mundu errealean katu batek antza handiagoa dauka semantikoki, ez? Txakur batekiko, udare batek, etxe batekiko baino. Ze gehiago esan dezakeu mapa hauei buruz? Bueno, tipikoki gure mapa geografikoak bi dimentsio izateitu, ez? Folio bat o pantalla bat edo. Naiz eta hiru dimentsiotako errealitate bat errepresentatzeuen, ez? Gure mundu fisikoak hiru dimentsio daka, baina plasmatze dugu, bi dimentsiotako papel batean, funtsean altura ignoratuz ez digulako informazio handikan aportatzen. Bueno, hizkuntzan kasuan bi dimentsio edo hiru oso motz gehatzen zaizkigu, eta tipikoki representazio hauek 300 dimentsio edo gehiago izateitue. Eta honek igual pixkate gure eskemak puskatzen izkigu, ze gu hiru dimentsiotan bizikea, eta ez gara kapazak irudikatzeko 4 dimentsio, eta are gutxio 300. Baina, matematikoki berdin modelatu laike, eta zuek imaginatu, bi dimentsiotatik 3 dimentsiota salto badaun bezala, antzeko salto badola 3tik 4, 4tik 5, eta hola, 300 aiatu arte, eta listo. Eta hau dana esan da, la pregunta del millón izango zen, nola demontre, ez, nondik anatatzea hemengo mapa hauek. Bueno, Euskal Herriko mapan kasuan erresa da, ez, daude profesional batzu deitzaiala kartografo, eta behien lana da mapa horiek itea, eta listo. Eta hitz vektoren kasuan berriz, automatikoki ikasteia, kokurrentzia matrizeak faktorizatuz. Implizituki edo esplizituki inlaikena. Eta zer da kokurrentzia matrize bat? Bueno, guazen ikustea. Kokurrentzia matrize bada, matrize bat, ez, hitzapeak esaten bezala, eta matrize bada, taula erraldoi bat, Eta taula hontan, zutabe eta errenkadak izango ja hizkuntza bateko hitzak. Kasu hontan, euskerak egingo deulan, orduan, gure euskarazko testu luze hortan agertzean hitz bakoitzeko, jarriko deu errenkada bat eta zutabe bat. Eta jungo gea, matrize hau betetzen. Orduan, bueno, hasiko gea, hemengo kasilla honekin, eta kasilla hau dagokio, behi txakur kombinazioai. Eta nola beteko deu? Ingo deuna da, jungure euskarazko testu luze horta, eta kontatuko deu, zenbat aldiz agertzean txakurri hitza, behi hitzetik gertu. Adibidez, esaldi berdinean. Jute gure testua eta kontatze dugu. Zenbat aldiz agertzea behi eta txakurritzak esaldi berdinean. Demagun dela 7 aldiz. Hor jartze dugu 7 bat. Eta, beste posizioakin, berdin. Beste hau dagokio txakur-katu kombinazioai, jute gea gure euskarazko testu luze horta, eta kontatze dugu zenbat aldiz agertzean txakur eta katu hitzak esaldi berian. Eta demagun dela 24, hor jarriko genuke 24. Eta hola segiko genuke, taula osoa bete arte. Behin taula bete deula, ingo deuna izangoa astu, zutabean esan nahiaz, eta gehatuko gea bakarrikan errenkadakin. Eta orduan errenkada lerro bakoitzean izango deu hitz bat, eta hainbat zenbaki, ez da? Bueno, zenbaki horiek hartuko ditugu hitz horren koordenatu bezala, edo hitz horren vektore bezala. Eta aukeran,
dimentsionalitate murrizketa teknikak aplikatuko dugu honen gainean. Baita, hemen idea izango zen, leheno esante genuen bezala, gure mapetan, 3 dimentsiotako errealitate bat 2 dimentsiotan representatzea genula altura ignoratuz, hemen antzeko zerbait egin laike automatikoki, eta ezabatu informazio edo aldakortasun gutxien daukaten dimentsioak. Eta hola lortze du, errepresentazio kompaktuago bat eta dentsuago bat. Eta honekin badakau behar deuna. Baina gara, igual zuen burua egaletuko jozue, oso ondo, baina nola demontre, hola ikasitako vektore edo representazio batzuk, betetzaitue leheno aipatutako propietate horiek, ez? Nola demontre, behi eta txakur edo txakurtakatun koordenatuak modu onta lortu ditugu, eta gero nola zergatikan bukatzeko elkarren gandik gertu egoten, ez? Hemen intuizioa da, hizkuntza batean, antzeko esanahia daukaten hitzak, joera daukatela antzeko testuingurutan agertzeko. Alegia, antzeko hitzen inguruan agertzeko, eta horren bestez, metodo honek antzeko koordenatuak ez deituko izkie, eta horren bestez, elkarren gandik gertu bukatuko bukarako espazio hortan. Eta hori adibide batekin nahiko garbi ikusi leke, adibidez, gure testuan agertze balin bazan, Otxalizarraren itzalpean zegoen, eta Otxalizarraren fruitua gorria da esaldiak, akaso zuetako batzuk etzenekien zertzan Otxalizarra, baina bi adibide hauek ikusita ondorioztatu dezakezue seguruenik arbol bat izango dela, ezta? Azkenean, tipikoki, kontestu honetan arbol bat jutea esperoko genuke, eta, metodo honen bideze, beste arbol batzuk atatze bali maia itzalpean eta fruitua bezalako hitzan inguruan, antzeko koordenatuak izaten bukatuko gue, eta horren bestez, elkarren gandik gertu bukatuko gue gure bukarako espazio hortan. Orduan, modu honta, ikasiko genuke, hizkuntza bakoitzeko vektoreak, bakoitza bere aldetik. Esan bierdete praktikan zertxo baite komplikatuago dela iteana, baina oinarrizko idea beti da horratzean daun konkurrentzia matrize hori faktorizatzea. Eta hori, behin bi hizkuntzatako hitz vektoreak ikasita, urrengo pausua izangoa, bi espazio horiek lerrokatzea, bai? Eta hortako berriro ere bueltatuko gea gure lehengo analogia horta mapekiko. Eta suposatuko dugu alde batetik bakaula hemen eskerraldeko mapa hau eta bestetik eskubikaldekoa. Biak dira Euskal Herriko mapak, baina eskerreko mapan kasuan euskarazko hiri izenak erabiltzeitu, horazkau Donosti, Donibane Garazi, Iruña eta bar, eta eskubikoak berriz erderazko hiri izenak erabiltzeitu. San Sebastián, Pamplona, San Juan Pie de Puerto eta bar. Orduan ikuste du, mapak biak dira Euskal Herriko mapak, baina bat euskaraz dago, beste erderaz dago, eta horretaz gain ez daude guztiz berdin orientatutare. Ez da pixkak giratuta bezala daude. Baina, desberdintasun, badakigu bi mapak baliokideak diala, ez da? Eta hartuko genuke mapa bat eta bestean gainean jarri, enkajatu ingoluek, ez da? Guazen horitea. Eta nola ingo dugu hori? Ingo dugu erreferentzi puntu batzuk erabiliz. Eta suposatuko dugu, aldez aurretik badakigula Bilbo erderaz Bilbao esateala, Baiona erderaz Baiona esateala, eta Iruña erderaz Pamplona esateala. Hori jakunda, indezakeu gure euskarazko mapa hartu, eta jarri erderazkoan gainean, saiatuz Bilbo gehatu dain Bilbautik aliketa gertuen, Baiona Baionatik aliketa gertuen, eta Iruña Pamplonatik aliketa gertuen. Eta horite balin badeu lortuko dugu. Olako zerbait, nuen guen dazkaun euskarazko eta erderazko hiri izenak mapa partekatu batean errepresentatuta. Eta honek zertako balio egu? Aplikazio bat izan leke hiri bikote berriak induzitzea. Adibidez, ikustea dakau, gure mapa gen jarri hortan, Gasteiz eta Vitorian puntuak elkarren gandik oso gertu gatu jala, eta ondorioztatu Vitoria Gasteizen erderazko izena dala. Eta kontutan hartu, hori prozesu honen bidez ikasten egan zerbait berria dela, ze gure hasierako erreferentzia puntoien artean etzean agertzen ez Vitoria ez Gasteiz. Hau behar bada, gure mapa edo aplikatuta oso intuitiboa ite zaigu, igual ez da hain intuitiboa hizkuntzai aplikatuta, baina antzeko idea batek funtzionatzeu hitz vektoreakin. Eta ikas ditzakeu bi hizkuntzatako hitz vektoreak, adibidez hemen eskerretan euskarazkoak eta eskubitan ingleseskoak, bakoitza bere aldetik leheno ikusi den bezala, eta gero har ditzakeu erreferentzia puntu batzuk, kasu honetan emango izkigunak hiztegi elebidun txikitxo batek,
Adibidez, suposatuko da gure hiztegiak esateikula txakur inglesez dog dala, sagar Apple eta egutegi kalendar, eta hori jakinda, hartu ditzakegu euskarazko puntuak, eta inglesezkoan gainen jarri, saiatuz kokatzen txakur dogengandik alik eta gertuen, sagar Applengandik alik eta gertuen, eta egutegi kalendarengandik alik eta gertuen. Eta hori balin badeu, holako zerbait lortuko deu, nun guain azkaun euskarazko eta inglesezko hitzak espazio partekatu batean errepresentatuta. Eta honen zertako balio egu? Leheno bezala itzulpen berriak induzitzeko. Eta adibidez, ikus dezakeu, espazio berri hontan, etxe eta jauz puntuak elkarrengandik oso gertu daudela, eta horren bestez ondorioztatu etxe izango dela jauzen euskarazko ordaina, edo alderantziz, elkarren itzulpenak izango diala. Eta berrirore kontutan hartu, hau dela, prozesu honen bidez ikasten nahi gan zerbait berria, ze jauz eta etxe ez zeuden gure hasierako hiztegi hortan. Bai, hau pixkat formalizatuz, ingo deuna da, gure hiztegiko sarrera hoien hitz vektoreak elkarren gainean jarri, eta hola esatuko ditugu bi matrize, isa eta zeta matrizeak, eta gure helburua izangoa V bikoitza transformazio matrizea ikastea, isa V bikoitza biderkadurak, zetan ahalik eta antzekoena izan dadin. Eta nola ingo dugu hori? Saiatuko geana da minimizatzen, nola esateten, hiztegi hortako bikoteen hitz vektoreen distantzia euklidearran karratuan batura. Saiagoa da esatea, benetan formulatxoan ikustea baino. Balola, komplikatu amateu, baina hau, batxillergoko matematikakin ulertu laike, ez da inkomplikatua. Uste batxillergoan ja ez dala ikusten nola ebatzi hau, baina, algebra linealan badauka honek soluzio itxi bat, eta sinistu jasue oso erraz programatu laikela, eta ordenagailu bate oso erraz ebatz dezakela problema hau. Eta, horren bestez badakau modu bat, hasita hiztegi txiki batekin, lortzeko hitz berrian itzulpenak ikastea, testu elebakarrak bakarrikan erabilita, bi hizkuntzatako testuak erabilita, baina elkarren itzulpenak izan beharrik ez daukenak. Hemen trampa txiki bat egiten egea, ez da? Ze honek funtzionatzeko bierde hasierako hiztegi txiki hori, eta guk hasieran plantatzen genuen eszenario hortan, ez geneukan ez hiztegikan, ez ezer. Orduan, benetan nahi deuna da honen antzeko zerbaitin, baina inolako hiztegikan erabili gabe. Eta horrek esan nahi du, ordenagailuan ikuspegitik, bakarrikan ikusiko ditugula euskeraz puntu berde pila bat, inglesez puntu gorri pila bat, baina ez dugu inolako pistaikan, edo inolako helduleku ikan izango, puntu berdean eta puntu gorrian artean daon erlazio edo lotura hortaz. Eta honek problema pixkate komplikatzeigu, baina ez da ezinezkoa. Ze indezakeen gauza nahiko tonto bat, da hartu puntu berdiak eta jarri puntu gorrian gainean dauden bezala. Eta hori teba dugu, holako zerbait atatzen zaigu, eta horrek ez du ematen oso idea brillantia, ez da? Ez pasatzea azte balin bagea puntu berdiak giratzen. Puntu batian aiatuko gea beste konfigurazio honta, eta honek ja askoz itxura hobia daka, ez da? Hemen emateu puntu berdiak eta puntu gorriak nahiko ondo enkajatzegoela. Eta hori ondorio estateko, ez duk benetan inolako referentzia puntu ikan behar, inolako hiztegi ikan behar, ez ezer, begibistako zerbait da. Eta zergatik nahi tezaiko hau begibistakoa? Igual inkonstienteki, baina fijatzen nahi gehalako, badaola puntu gorri bat, puntu berde bakoitzetik oso gertu, eta alderantziz puntu gorri bat, puntu berde bakoitzetik oso gertu. Eta, guazen hori formalizatzea matematikoki. Orduan, inberko deuna da, saiatu minimizatzen puntu berde bakoitzan, eta harengandik gertuen dagoen puntu gorrian arteko distantzia, eta konkretuki, berrirore, distantzia euklidearran karratuan batura. Orduan, inberdeuna da, gure transformazio matrizia ikasteko, ez gabe, hemengo optimizazio problema hau ebatzi. Eta leheno esan deten bezala, lehenoko optimizazio problema oso erresa dala eta oso erraz batz daitekela, kasu honetan, zoritxarrez ez da hola, hau oso komplikatua da, eta de hecho hartuko bagenu munduko ordenagailu potentena, ordenagailu horrek beharko lituzke milioika eta milioika urte problema honen benetan soluzio optimoa topatzeko. Eta orduan inberdeuna da, teknika aproksimatu bat erabili,
Eta, bueno, hor ja asuntoa zertxo baite komplikatzen hastea, eta ez da demoaikan hori esplikatzeko, igual, 9 urte barru operriro imitatzen balen bai esplikatukoet. Baina gaurkoz, aurra ingo deu, eta, bueno, sinistu, badaola modu bat hori nahiko modu txukunean basteko, eta, hola, lortu dezakegula ez, lerrokatzea bizkuntzetako hitz vektoreak, inolako iztegirik erabili behar izan gabe. Eta, gatzen zaigun, azkeneko pausua izangoa, hitz vektore lerrokatu horiek abia puntu bezala hartuta, sortzea gure azkeneko itzultzaile automatiko kompleto hori. Eta hortako, erabiliko deu hainbat modulo dauzkan sistema bat. Aurrenengo modulua izangoa kodetzailea deitzaiona, eta honekin gauna da, sarrera bezala hartu bi hizkuntzatako edo zeinetako esaldiak, kasu honetan frantsesa eta inglesa erabiliko ditute adibide bezala, orduan frantseseko edo ingleseko esaldi bat hartuko sarrera bezala, eta sortuko errepresentazio abstraktu bat, vektore forman berrirore, esaldi osua errepresentatzeunak. Vale. Eta hori nola ingo, erabiliz abia puntu bezala, leheno ikusitugun hitz vektore lerrokatu horiek. Eta horren bestez, modulo honek inberdun gauza bakarra da, hitz mailako errepresentazio horiek kombinatu hizkuntzakiko independentea dan modu batean. Eta hontaz aparte, izango deu frantseseko deskodetzaile bat, hartuko una sarrera bezala kodetzaileak sortutako errepresentazio abstraktu hori, eta bihurtuko duna frantseseko testu, eta azkenik izango deu ingleseko deskodetzaile bat, ingouna kauza beha, baina inglesakin. Orduan, modulo hauetako bakoitzak bere lana ondo ingo balu, kapazak izango gineke bizkuntza hauen artean itzultzeko. Hartu galko genuke adibidez frantseseko esaldi bat, pasatu kodetzaileai, horren emango liguke esaldi horren errepresentazio abstraktu bat, gero hori pasako genuke ingleseko deskodetzailei, eta ingleseko deskodetzaileak inglesea itzuliko zuen. Orduan, gure lana izangoa, erakustea modulo bakoitzai nola hain bere lana. Orduan, suposatuko dugu gure testu luze honetatik esaldi bat hartu deula, frantseseko esaldi hau kasu honetan, eta, pentsatuko dugu, zertak haunitea esaldi honekin, ez? Guk, jakingo bagenu esaldi honen itzulpen zuzena zein dan, erresa izango zen, ez da? Hartuko genuke frantseseko esaldia, pasako genioke gure kodetzaileai, horrek emango liguke esaldien errepresentazio abstraktu bat, hori pasatuko genioke ingleseko deskodetzailei, eta honek sortu beharko luke gure referentziasko itzulpen horren antzekoa dan zerbait. Eta hori hola ez balin bada, parametroak ajustatu alko genituzke, ez, tornilloak ajustatu alko genituzke, benetan horren antzeko zerbait sortu esan. Karo, hemen, hori ezin dezakeguin, ez, hori trampa da, ze ez dakau bainolako referentziasko itzulpenik. Orduan inberdeu beste zerbait, erabilita bakarrik frantseseko esaldi hori. Eta zer daitea kauna? Bueno, oso erresa, ez da, esan frantseseko esaldia, esaldi beha da frantsesez. Orduan, hartze balin badeu, frantseseko esaldia pasa gure kodetzaileai, eta horren irtera pasa frantseseko deskodetzaileai, itzuli beharko dugu hasierako esaldi hori beha. Ze pasatzea? Honek praktikan ez du oso ondo funtzionatzen, sistemak ez du ezer itxurantzeko ikasten, ze azken finean, inberdun lana oso erresa da, inberdun gauza bakarra da kopiatu. Eta kopiatzeko frantseseko testua ez da frantsesik jakin berrez, nire kapasa naiz frantsesa kopiatzeko nahiz da ezer ez ulertu. Orduan, benetan fundamentuzko zerbait ikas dezan sistemak eta frantsesa ikas dezan sistemak, inberdeuna da, edo, iteana da, behintzat da, sarata aplikatu sarrerako testu horrei. Sarata hori izan laike, adibidez esaldian orden aldatzea, edo hitz batzuk kentzea, edo beste batzungatik ordezkatzea, eta holako gauzak, eta esaldi saratatxu hori, gero pasatze balen baio, gure frantseseko kodetzaileai, ez da frantsesekoa kodetzailea partekatua da bizkuntzek, gure kodetzaileai pasatze jo, eta gero hori frantseseko deskodetzaileai, espero deu, honek bueltatuko igula jatorrizko frantseseko esaldia. Eta modu honta, frantseseko deskodetzaileak eta kodetzaile partekatu horrek ikasiko behaien lana egiten, eta ingleseko testu erabilita, ingleseko deskodetzaileak gauza beha ikasiko, eta, dana kombinatuz, kapazak izango gara itzultzaile automatiko oso bate izateko. Eta honen gainean erabiltzea beste teknika bat, guandikan hobeto funtziona esan, deitzala backtranslation edo atzeranzko itzulpena, eta hemen idea da, har dezakeula frantseseko esaldi hau, pasatu kodetzailean irtera ingleseko deskodetzaileai, eta hori itean itzulpen bat lortuko dugu. Guk hau ite du momentuan, sistema guenikan ikasten nahi da, orduan itzulpen hau, igual ez da oso nahi izango, igual faioak izango ditu, baina,
zerbait izangoa, eta indezakona da hori hartu eta ziklo osoa itxi. Alegia hartu ingleseko itzulpen hori, pasatu kodetzaileai, gero kodetzailean irtera frantseseko deskodetzaileai, eta horitian espero deu berreskuratzea jatorrizko frantseseko esaldi hori. Eta hori hola ez baldin bada, berriro ere tornilloak ajustatuko genituzke, hala izan dadin. Eta, listo, honekin ja azkeneko pausengo genuke, eta ja gau puzle oso bain da, eta hori da dana. Eskerrik asko. Egin desun lanaren nanopartikulak eta mukosa adibidez, gaurko bakunak eta COVID izan delako eta gripe guzti horiekin, zure lana errestu ingo lukeela, ez? Horko efizientzia edo hori entzun dugu teknologi berriak edo modu berriak sortu direla, ez? Justo nire linitako bat izan zen Txagaz da enfermedade bat, hirugarrengo munduan existitzen dana, hemen ez da existitzen, eta ez da existitzen bakuneikan. Existitzen bakunak dira injekzioen berda, eta klaro, hirugarrengo munduan hau itia nahiko zaila da. Orduan, linitako bat izan zen, bakunan nasal bat itia Txagaz enfermedadentzatako, eta gauza positiboak lortu genituela, porque mukosarekiko aderentzia onditzen duzu, lortze dituzu antigenoak IgGA eta IgBA, bilak. Orduan, bilaldetatik positiboa da bat, ez dezu ber injekzioak, eta bikarrengo gauza positiboa antigenoak askoz gehiago sortze dituzula. COVID-ak albideratuzuna da, azkenean bizibilidade gehiago genunez, subentzio gehiago zuen, diru gehiago zuen. Eta honek albideratuzun, ikerketak arlo hontan bultza handi bat emantia. Oso ondo. Nahierari ere galderatxo bat egingo nioke, Askar. Planteatu dezun soluzio berri horiek nola baiteko daudeia sisteman pizkanaka sartzen, gure osasun sisteman egitezan, ez? Nola ikusten dezu ibilbide hori, gertu, urruti? Oaindik hortan dago, horretik gaude ikertzen, bestela zeinan egongo. Gauza batzukin bai hitzeite deula enpresekin, gauza batzu bai jartziala, baina hor adibidez asko oaindikan hobetu behar dauna da fabrikazioko zati hori egiten diseinatzen deuna lortzeko fabrikazioa, bestela ez du lortzen gauza berdina. Hor gaude pixkat zati horrekin bai. Oso ondo, eskerrik asko. Leire, zure doktore gaia, noiz amaitzekotan edo ze emaitzekin gustatuko litzaizuke amaitzea edo lortzea? Lehen aipatu dituten iragarpen mapa horiek ja gutxi gora eraba ditut. Modeloak oso onak dira, baina errealitatea reflejatzea ez da beti erresa. Eta orduan, hori ja bideratuta dakat, baina hain urrengo urtean estantzi batean noa, eta ideia da han beste modelo batekin mapa hauek erabilita eta arrantza esfortzuakin da ebaluatzea kudeaketa neurri desberdinak. Eta diru laguntza bukatze zait, urrengo urteko urtarrian, 2026ko urtarrian, eta espero, de hecho, bukatzeko egotia. Seguro, baietz. Eta azkenik, Ester, zuk aurkeztu diguzun proiektua, hori industriagintzan ja sartuta dago, edo erabiltzen da soluzio moduan, edo ez dakit teknalia baten bitartez sortzekotan? Momentuz, hori txarrez ez da patentian gehatu zen, eta ez. Askotan, akademian, eta nik igual saltu ere bai industria inun, dena polita da, baina gutxi iristea, ez? Igual, jak ezek komentatu ditun, bakunak edo horre mundu hori pixkat zailagoa da, igual korrosioana baino, no? Eta salto hori, behintzat ez da errealitatea, nahiara zehaz, ezke barkatu, nahiarak esan du bezala, azkenean askotan produkziora, igual, azido kumarikoa esan dut, produktu askotatik lortzea da eta erreixa da, orduan hori enpresa batei, erraztu iten dio, ze kostua bajoago izangoa hortan inbertitzeko, baina salto hori falta da igual akademia eta enpresan arteko lotura, igual teknaliak hortan lana egiten nahi gala, eta behintzat Euskadi pixka bat ere potentzia hartzeko, adibidez Asia baten aurrian, ez? Hola ere bai berriro metalak hemen eukitzea, eta hola orduan, lotura hori pixkat alinatu egin behar da.
Transferentzi deitzen dana, ez, asko. Eh? Transferentzi teknologikoa egin behar dela. Bai, batea jun. Igual enpresak eta zentro teknologikoak edo unibertsitateak batea jun, eta adibidez, patente hori erabili, ze funtzionatzen du. Eta amaitzeko, bakarrik Mikeleri nahi nion galdetu, bera komentatu dut, momentu honetan startup baten kosortzailea dala, Reka izenekoa. Kontatuko diozu pixka-pixka, guk kuskusiatu dugu, eta lantaldea mundu mailekoa da. Hong Kongen daukate taldea, Singapurren, Estatu Batuetan, pentsatzen dut, motz batean behintzak kontatu pixkat zein da zuen proiektua eta zuen lantaldea? Bai, pentsatzete, jendeak esatzula ChatGPT, oso antzeko sistemak ditugu, sistema multimodalak, eta orduan sarrera bezala hartzeuenak ez bakarrekan testua, baita ere irudiak eta audioa eta bideoak, eta gero chat interfaze baten bidez erabili laizkenak, galdera erantzunak iteko, edo ChatGPT bezala, elkarrizketa bat izateko, eta berriki, baita ere aigea sartzen agenten munduan, taulako gauzak, egia ez izate bakarrekan chat bat, elkarrizketa bat, baita ere adimen artifizialak nolabait akzioak edo hartu alizatea eta gauzak itea gure partez, reservatu egaldi bat eolako zerbait, eta gai da nabigatzaile bat erabiltzeko eta olako gauzak iteko. Bera egiten du horrela, oso erreza izango baliz, baina mundu mailan ChatGPTak asmatu zuena da, pertsonai bat. Osea, zuek zaudete mundu horretan. Claro. Baten dugu hemen gaudela eskinako toki batean, baina mundu maileko gauzak egiten, ez? Hori negen nolabait errekonozimentu hitz egiten dedanean, horretarako komentatzen dugu, ez? Pentsatzen dut, bai. Hor, getailan aurrian inberduen atunak azteko edo hori zehozer baldakizu hortaz? Atungorria idea da atungorria azteko, asti parte da, ez dakat iritzi formatu bat hortan egia esan, nahi ote zitzein. Baina, hor jarriko dituen egitura batzu dira, haber proba pasatzeuen aurten, eta hori, beste aztun espezie bat, nik tropikala eta saritu naiz, hau atungorria da, eta ez dakit... Itxaron inbar. Hori, ikusiko, haber, nolatu aurre, iguala, bai.